Urteak dira Tolosaldeako osasun arreta auzitan dagoela eta arrazoiak desberdinak izan dira. Langileen egoera, Asunción Klinika Jaurlaritzarekin sinatutako konbenioaren baldintzak ez betetzea, klinika beraren egoera, Tolosaldeako osasun arretan inbertsio falta, mediko espezialistek alde egitea. Hau guztiaren arrazoi nagusia klinika pribatu bat erreferentziako ospital moduan lan egitea da, baina honen atzetik osasungintzaren eta asistentziaren privatizazio nahia daude. EH Bilduk oso garbi dauka zerbitzu publikoak kudeaketa publikoa behar duela izan, eta ez bakarrik baliabide guztiak osasungintzarako erabiliko direlako. Baita, integrazioak, eraginkortasunak eta koordinazioak nabarmen hobetzen direlako. Gure eskualdeko osasungintzaren egoerak irtenbidea behar du, eta borondate politikoa arazoa konpontzeko. EH Bilduk klinika eta osasun arretaren publifikazio proposamen bat landu du. Eskaeretatik haratago egingarri diren proposamen zehatzak egin asmoz. Eta honetaraxe dator herritarrei eta auzi honetan interesa duen orori gure publifikazio proposamena azaltzea. Proposamen hau ez bai da dokumentu itxi bat bezala planteatzen, eztabaidarako lan dokumentu bat bezala baizik. Honela, iritzia jaso eta eztabaida prozesua irikiz, Tolosaldearako nahi dugun osasun arreta erabakitzeko. Gure osasuna, gure erabakia delako, deialdia egiten dizuegu publifikazio proposamenaren aurkezpenera maiatzaren 23an topiken. Egingarria dan proposamen bat dela eta batez ere borondate politikoa eskatzen kontu bat dela, gai guzti hauetan. Antzeko publifikazio eta integrazio prozesuk eman diala, beste hainbat zerbitzutan, bai ospitalek aurreagotik 80ko hamarkadan eta osakidetzak barneratu zitunen, eta kasuan kasu irtenbide landu behar dira, eta guk eskatzeuna eta proposatzeuna Tolosaldeak bere kasurako eta bere beharra antzako osasun arreta publiko baterako ibilbidea egiten hastea, herritar guztion onerako eta gaineako eskualden zerbitzu publiko berak jaso ahal izateko eta justiziagatik. Lau proposamenak izango liake lehenengo sarreran pixkatea EH Bilduk osasungintza publikoan ingurun dauken filosofia eta ibilbide lan ildoa. Bigarren atal bat izango litzeke azpiegituren Tolosaldeako osasun publikoak behar dituen azpiegituren berrantolaketan inguruko gogoeta eta proposamen zehatza. Hirugarren ildo bat langileen integraziorako proposamen zehatza. Eta azkenik guztia honen beste hanka bat izango litzeke pixkat legebiltzarrean eta egin beharreko ibilbide politiko eta legalan inguruko argipen batzuk eta iniziatibak EH Bilduk aurrera emango dituen iniziatiban azalpena eta proposamena.